goizetik hasi gara ekintza handanarekin, eskualdeko Euskararen eguna gabiltz ospatzen, aurten Arrankudiagan tokatu da. Goizetik ekintza ezberdinak eduki ditugu, mendirtera, eskupilota tximista partidak egon dira, eskubaloi partida, igel toka txapelketa eduki dugu. Alde batetik Euskalgintza Kontseilutik esan beharreko aldarrikapen batzuk bota ditugu, eta gero beste alde batetik bai, eskolak planteatu genion egitea proposamen didaktiko bat, eta bota zuten eskualdeko ikastetxe guztiei, hau korapiloak egitera, eta etorri dira ikasle ezberdinak hori egitera. Batu gara Euskara indartzeko, Euskara aldarrikatzeko, eta nik uste dut mesua izan behar dela, lanean jarraitu behar dugula Euskararen alde, urratsak eman behar ditugula, eskualde honetan bai, eta hori jarraitu behar dugula lanean.